Beno, aurreko bideoan ikusi ditugun limiteak, balio zaizkigu funtzioen adar infinituak eta asintotak topatzeko, Eta hori da bideotxo honetan aztertuko duguna. Adar infinituak mugarik gabe urruntzen diren kurba zatiak dira. Adar infinituak egoteko, x edo y aldagaietako batek edo biek infinitura jo behar dute. Hemen, behan ikusten dugun funtzio honetan, funtzio paraboliko bat da, eta ikusten dugun moduan, funtzioak eskumaldean adar bat dauka infinitura jotzen duena, eta eskerraldean beste adar bat kasu honetan ere infinitura jotzen duena. Hauek izango lirateke adar infinituak, bestaldetik, adar infinitu bat zuzen bati lotzen zaionean, edo hurbiltzen zaionean, zuzen horri kurbaren asintota esaten zaio. Hemen, beko grafikoan ikusten dugu adibidez, asintota horizontal bat, Hemen berdez marrastutako i berdin L, I denbora guztian L balorea dauka. Eta ikusten dugun moduan, gorriz, gure funtzioak infinitora, xak infinitora jotzen duenean, hurbiltzen zaio adar zuzen horri, Honexagatik esaten dugu, zuzen hori izango litzatekela asintota bat, hurbiltzen zaio inoiz zeharkatu gabe, Hau izango litzateke asintota baten definizioa. Goazen ikustera orain apurka-apurka existitzen diren asintotak, Hasiko gara asintota vertikalarekin. Adar infinituak puntu batean, infinitora jotzen dutenean, puntu horretan infinitora jotzen duenean funtzioak, honek esan nahi du asintota vertikal bat edukiko dugula. Hau da, hemen ikusten dugun limitea xek c puntura jotzen duenean gure funtzioarena, emaitza infinitu edo minus infinitu bada, asintota vertikal bat edukiko dugu, x berdin c puntuan, Eta, hemen behan lau grafiko hauetan, ikusi ditugun lau grafiko hauetan, aztertuko dugu gure asintota horretara nola hurbiltzen den funtzioa eskerretik eta eskumatik, asintota horren eskerretik eta eskumatik. Zeren egoera ezberdinak sortu daitezke, Gertatu daiteke adibidez, eskerretik hurbiltzen garenean adibidez hemen, gure kurbak egitea gure funtzioak infinitura, kasu honetan ez, eta eskumatik hurbiltzen garenean ere infinitura jo dezake. Edo gertaliteke eskerretik hurbiltzen garenean asintota horretara infinitura jotzea, eta eskerretik hurbiltzen garenean minus infinitura. Gertatu daiteke bebai eskerretik minus infinitura eta eskumatik infinitura. Edota gertatu daiteke ere bai eskerretik, bai eskumatik minus infinitura jotzea gure kurbak edo funtzioa, Orduan, jakiteko lau egoera hauetatik zein den gurea, kalkulatu beharko ditugu C puntu horren eskerretik eta eskumatik zer gertatzen den limitean. Hau da, alboko limiteak, ez? Kalkulatu beharko dugu gure funtzioaren limitea, gure funtzioaren limitea xek zera jotzen duenean eskerretik, zer gertatzen den, zer gertatu daiteke funtzioak infinitora egitea edo minus infinitora, eta aztertu beharko dugu ere zer gertatzen den puntu horren eskumatik, Funtzioak ere infinitora edo minus infinitora jo dezakelako. Eta horrela egingo dugu nola hurbiltzen den gure funtzioa, Hemen adibidetxo bat jarri dizuet, Hala ere, gero ariketetan, egingo ditugun ariketetan, hau askoz gehiago sakonduko dugu, Hemen daukagun funtzio honetan, zatiki arrazional bat daukagu, Eta gu badakigu asintotak gertatzen ematen direla puntu konfliktiboetan, ez? Kasu honetan funtzio horretan zein da puntu konfliktiboa, zatiki bat denez, izendatzaia 0 egite duten baloreak. Kasu honetan, xken 3 hori noiz egiten da 0, edo bestera batean esan da, funtzio honen definizioaren mutik kanpo geratzen den puntua, Definizioaren funtzio honetan izango dira, xak hartu dezake edozein balio erreal, ken 3, x 3 denean zer gertatzen da, 3, ken 3, 0 ematen digula, Beraz, 3x berdin 3 horretan, puntu konfliktibo horretan,
egongo litzateke gure asintota vertikala, bai? Orduan, edukiko genuke, x berdin 3 asintota vertikala. Hau gertatzen denean, aurreko definizioa ikusi dugun moduan, zergaitik ematen da, limiteak x 3 doanean gure funtzioarena, x karratuken zati barkatu x-ken 3, ordezkatzen badugu 3a, 3 berbi goian daukagu 9, eta behan 0. 9 zati 0, infinito litzateke. Bai, beraz, betetzen da gure definizioa, bai, hemen goian daukagun definizioa, bai. Emaitza, plus edo minus infinito ematen digunez, asintota vertikala eukiko genuke puntu horretan, x berdin 3 puntuan. Orduan, grafikoki nola egingo genuke? Marraztuko genuke gure asintota vertikala x berdin 3 puntuan, holase, x berdin 3 asintota vertikala edukiko genuke hortxe, eta aztertu beharko dugu zer gertatzen den asintota horren eskerretik eta eskumatik. Nola? Adibidez, eskerretik, 3-ren eskerretik, oso hurbil dagoen balio bat hartuko dugu, adibidez, 2,89, eta ordezkatuko dugu gure funtzioan. Gure funtzio honetan ordezkatzen badugu 2,89, eta bakarrik aztertuko dugu zeinua. Ez egu inporta zenbat ateratzen den emaitza, bakarrik positibo edo negatibo ateratzen den. Horan, 2,89 goian ordezkatuta, 2,89 berbi, positibo. Eta behan, 2,89 ken 3, negatibo. Beraz, positibo, zati negatibo, negatibo aterako litzai guke. Beraz, negatibo ateratzen bada emaitza, zer esan nahi du honek? Gure funtzioak eskerretik, kasu honetan, egingo lugukela minus infinitora. Oso litzateke eskerretik. Eta zer gertatuko litzateke eskumatik? Ordezkatuko dugu, eskumatik, gure puntuaren eskumatik, gertu dagoen puntu bat, adibidez 3,0 bat, eta ordezkatu ez gero, goian 3,0 bat berbi positibo, eta behan 3,0 bat ken 3 ere positibo, positibo zati positibo, positibo, eta positibo ateratzen denean, honek esan nahi du gure kurbak egingo lukela plus infinitora. Hauxe orduan, marraztuta, izango litzateke, eskerretik minus infinitora. Eskerretik hurbiltzen garenean, eskerretik hurbiltzen garenean, minus infinitora joko luke, holaxe. Eta eskumatik hurbiltzen garenean, plus infinitora gora. Orduan, limitea, hau litzateke, limitea 3 puntura, eskerretik gure funtzioarena, minus infinito, eta limitea 3 puntura, eskumatik gure funtzioarena, ematen digulako infinito. Hauze, asintota vertikalari dagokionean. Zer gertatuko litzateke, x-ek infinitura jotzen duenean, adar infinituak x-ek infinitura jotzen duenean, edo minus infinitura. Kasu honetan, 3 egoera, edo gertatu ditezke, eta horren arabera, 3 asintota mota. Lehenengoa, hauxe, asintota horizontala izango genuke. Noiz emango da asintota horizontala? Gure limitea x infinitora duenean, gure funtzioarena, zenbaki bat, kasu honetan L deitu dut, zenbaki bat ematen duenean. Hau gertatzen denean, gure asintota horizontala edukiko genuke I berdin L asintota horizontala, Hemen grafikoan ikusten dugun moduan, berdez margotu dugu asintota horizontala, eta ikusten dugun moduan, kasu honetan, gure funtzio hurbilduko da, x-ek infinitura jotzen duenen, asintota horizontal horretara, gurutzatu barik. Nola jakin, behetik edo goitik hurbiltzen den? Daukagun funtzioan ordezkatuko dugu baloreak, eta ikusiko dugu x-en baloreak ordezkatuta, ematen digun L baino handiago edo L baino txikiago. L baino handiago, goitik egongo litzateke, eta L baino txikiago matematiko emaitza, behetik. Baina, hori ariketetan ikusiko dugu lasaiago. Asintota zeiarra noiz edukiko dugu? Kasu honetan, limiteak infinitura jotzen duenean gure funtzioarena, plus edo minus infinito ateratzen bazaigo emaitza. Kontuz, ez beti. Ikusiko dugu moduan, adar parabolikoan ere, emaitza berdina daukagu, Baina, hau gertatzen bada, eta gainera, orain azalduko duen beste hau, edukiko genuke asintota zeiarra, emaitza, demagun, plus minus infinito ateratzen dela. Kasu honetan, frogatu beharko dugu limite hau, limite x infinitora duenean, gure funtzioa zati x, Eta honen limitea kalkulatzen dugunean, zenbaki bat emango baligu, 0 ez den zenbaki bat,
asintota zeiarra edukiko genuke, bai? Behin balorea edukita beste limite bat kalkulatu beharko dugu, bai? Infinitora be bai, gure funtzioarena, ken lortu dugun balore hori a bider x. Bai, eta honela lortuko dugu beste balore bat b. Eta bi balore hauekin, bai, gure zuzen zeiar horren formula idatzi genezake, bai? I berdin, izango da, I berdin lortu dugun a balorea bider x gehi b balorea, bai? Hau izango litzateke gure asintota zeiarra. Eta, bueno, ariketetan, asintota zeiarra adibidez, hemen daukagu grafiko honetan, I berdin x ken hiru, bai? Asintota zeiar bat da, inklinatuta dagoen asintota bat, bai? Eta guk, gure funtzioa, asintota zeiar honi hurbildu daiteke goitik edo behetik x infinitora jotzen duenan, kasu honetan x-ek, ez? Handitzen den denean, goitik asintota zeiarraren gainean dago. Beste kasu honetan x-ek minus infinitora jotzen duenean behetik, bai? Hau, jakiteko goitik edo betik daukagun gure kurba, aztertu beharko dugu gure funtzioa, bai, x-ek balio oso handiak hartzen dituenean, bai, gure funtzio honetan balio oso handiak ordezkatzen ditugunean, beste asintotan ordezkatzen ditugunean, baina handiago bada, goitik egongo da, eta txikiago bada behetik, bai. Eta ere, minus infinituan ere ordezkatuko dugu. Balore oso handi bat, oso txikia, ordezkatuko dugu gure funtzioan eta gure asintotan, eta konparatuta ikusiko dugu goitik edo behetik dagoen gure kurba, bai. Baina, hau, lasai. Ariketetan, lasaiago. Eta beste gauza bat. Ikusiko duzuen moduan urrengo diapositiban, asintota zeiarra ere, beste era batean ere kalkula liteke, bai? Urrengo diapositiban azalduko dizuedan bezala. Bale? Bueno. Eta aurrekoa gertatzen ez bada, limitea gure funtzioa infinituan, plus minus infinito ateratzen bada, eta asintota zeiarra ez badago, da adar parabolikoa dagoelako. Bai? Kasu honetan adar parabolikoa zer da? Lehen ikusiko dugun moduan, adibidez funtzio honetan, bai? Daukagu bi adar paraboliko, bai? Bata eskumadatik infinitora doana, eta bestea eskarratik, eta ikusten dugu gure funtzioa nola infinitora doan ere, bai? Hemen asintotarik ez dago, baizik eta adar parabolikoa. Kasu honetan bi, bai? Bale. Eta amaitzeko, bai, bideotxo hau oso teorikoa dela badakit, baina gero ariketak ere garatuko ditut, bai? Zer gertatzen den adar infinituak funtzio arrazionaletan, bai? Honelako funtzio bat daukagunean, bi polinomioen arteko zatiketa, hau, funtzio arrazional bat litzateke, bai? Bale, kontuz, bale? Beti daukagun, ematen diguten funtzio arrazionala, simplifikatuta egon behar da, bai? Ez dute bi polinomio bila errorik eduki behar, alik eta gehien simplifikatuta, bai? Orduan, hau ziurtatu ostean, ikusiko ditugu nola kalkulatzen diren asintota ezberdinak, bai? Asintota vertikala nola kalkulatuko da? Izendatzailearen erroak, qx izendatzailearen erroak, asintota vertikalak dira. Bai? 0, hau da, gure izendatzailea qx polinomio hau. Polinomio hau 0 egiten duten baloreak izango dira gure asintota vertikalak. Bale. Asintota horizontalak, lehen esan dugun moduan, bai, asintota horizontal bat izateko, limita infinito edo minus infinitora duenean gure funtzioarena, zenbaki konkretu bat L izan behar da, bai? Bale, baina polinomioetan gainera, hori ikusi daiteke limita kalkulatu baino lehen, asintota horizontal bat izango dugula. Noiz, goiko polinomioa pxen maila, bai, daukan maila, polinomio horrek daukan maila, txikiago edo berdin bada qxen maila baino, bai? Orduan, konparatzen ditugu bi mailak, eta goikoa, bekoa baino txikiago edo berdina bada, horrek esan nahi du beti asintota horizontal bat edukiko dugula. Eta noski, limite hau gertatuko da, bai? Bale, hori asintota horizontalari eta gokionez. Noiz edukiko dugu honelako funtzio batean asintota zeiarra? Pxen maila, ken qxen maila bat denean. Bai, goiko maila, ken beko maila bat ematen duenean, ja, asintota zeiarra daukagula jakingo dugu, bai? Bale, eta hori kalkulatzeko, lehen aurreko diapositiban, erakutsi dizuedan bi formula horrek buruz ikasi beharrean, badago beste era hau.
Ebasteko polinomioen arteko zatiketa egingo dugu, bai? Bi polinomio hauek, px eta qx egingo dugu zatiketa, bai? Eta aterako zaigu emaitza bat, onelakoa, ax gehi b, eta ondarra bat, beste polinomio bat, izango da ondarra, rx. Bai, orduan gure hasierako funtzioa edo zatikia jarri ahal izango dugu, atera dugun emaitza ax gehi b, gehi ondarra zatitzailea, bai? Hau eta hau gauza bera da, bai? Eta behin honela idatzita jakingo dugu ja, zati hau izango dela asintota zeiarra, x gehi b, asintota zeiarra, eta geratzen zaigun beste zati hau zertarako balioko zaigu jakiteko gure kurba edo funtzioa dagoen asintota zeiarronen gainetik edo betik. Nola? Ba, x-ak infinitora jotzen duenean, ikusiko dugu zeinu geratzen den zati honetan, bai. Ordezkatuko dugu balore oso handi bat goia xen lekuan, eta zatiketa honen zeinua positiboa bada, infinituan, horrek esan nahi du, kurba infinituan doala gainetik, bai, asintotaren gainetik. Eta minizio infinituan, ordezkatzen badugu oso balio txikia, goian eta abean ikusiko dugu ere, bai, zer gertatuko den, zatiketa negatibo ateratako balitz, behetik, eta positibo aterako balitz, asintotaren gainetik, bai? Bale. Eta amaitzeko, adar parabolikoa egongo da, egoera honetan, px-ken qx-en maila bi denean, bai? Kasu honetan, funtzioak adar parabolikoa izango luke, bale? Bueno, hauxe izan da, guztia oso teorikoa badakit, baina ariketan bitartez sakondu eta finkatuko ditugu kontzeptuak, bale?